Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian, atalez atal gabiltza kulturgintzaren berri zabaltzen. Eusko ikaskuntzarekin batera, kultur arloa eginez. Kultur arloa kulturgintzaren zabalkunderako errebista da. Egiazki probetxo osoa gertatzen ari zaigu Euskal Herria Nafar Euskaltzalen ikuspegitik izenburuko mahai ingurua. Eta motiboa ere badago horretarako, gaiaren muina baitago alegia. Nafarroa, Euskal Herria, hortxe gakoa, hor auzia. Nafarroa eta Euskal Herria, nolako harremana, nolako lotura, horri buruzko hausnarketak, ikuspegi kritikoak, pentsaka jartzeko, hiru hizlari, hiru pentsalari, Sabino Arana Fundazioak Iruñean antolaturiko mahai inguruan. Mahai inguru horri laugarren da azken atala eskainiko diogu orain. Xabier Zabaltza entzun genuen lehendabizikoan, bigarrenea Santi Leone, eta Aingeru Epaltzaren hitzaldiaren lehen erdia aditu genuen oain aurrekoan. Honako honekin amaitutzat emanen dugu saila. Aingeru Epaltza kazetari, idazle, itzultzaile, berak historia iragan berriari begiratu dio. Abertzaleek Nafarroan eginiko hutsegiteak zerrendatuz, hutsegite handita larriak. Aurreko atalean da bere hitzaldiaren lehen zatia aditu genuenean norbesteak beste agertu zuen euskaltasunaren desagerketaren aurkako matxinada moduan sortu zela abertzaletasuna. Euskaltzaletasunaren formulazio politikoa aztertzen adituko dugu orain. Nafarrori euskal zaletasun politikoaren proposamenak nola egin duten huts, eta gogoratzen da pentsatzen hasita egiazki baldar eta trakets jokatu dute mugimendu politiko abertzaleek Nafar jendearen gehiengoa erakartzeko edota bereganatzeko ahaleginetan. Moldakaizkeria ugari eta handiak somatzen dira. Aingeru Epaltza hizlari. 70ko hamarkadaren bukaeran ohiko kalaka zen gure artean. Horituko zaret ez da. Nafarroak bideragarritasun ekonomikorik ez du provintzia bakarreko erkidego gisa. Hori maiz errepikatzen genuen. Baina zer gertatu da? Euskadi bezala, Europak balio erantziaren zerga, balioerantzien gaineko zerga ekarri zion opari. Foru komunitateari. Euskeria ematen du. Baina horrekin dirua egiteko makina aurkitu zuen Nafarroako ogasunak. Madrilgo gobernuak bertzalde ez du inoiz sobera estutu hitzarmen ekonomikoarekin, eta gainera atzerriko inbertsioak bideratu izan dizkio. Batarekin eta bertzearekin hemen zer nahi diru egonda gastatzeko. Hezkuntza, osasuna, errepideak, herrilanak. Urtaguetan guztietan, Nafar herritar arruntak aho zabalik ikusi du nola eraldatu den bere probintzia eta nola sortu den administrazio bat itxuraz, modernoa eta eredugarria lehengo gutxi batzuen bazkalekua zegoen tokian. Jarduera ekonomikoak sekulako abiada hartu izan du hamarkada hauetan foru komunitatean. Horren kontura, zenbaitek, ederki berotu izan dituzte patrikak. Eta gainera segurtasuna dugu batzuek patrikak berotzen segitzen dutela. Baina hala ere, irabaziak bertzelako gizarte esparroetara ere hedatu izan dira. Bizimailaren gorakadarena ez da bakarrik Nafarroako gobernuaren propaganda. Ikusten eta ukitzen den zerbait baizik. Horre guztiak harrotasun berria ekarri die erresuma zaharreko seme-alabei. Jende puztu hoien artean aixe hedatu da anti-euskalduntasunaren
hazia. Arestian arrandot. Botoak behar zituen abertzaletasun instituzionalistaren proiektuak. Bertze batzuei berriz ez zitzizkien nahitaezko iruditzen. Botoek ekarri ez zutena herriaren mobilizazioak ekarriko zuen. Ezker Abertzalea horrela estrenatu zen Nafarroan. Mobilizazio alimaleko batekin. Askatasunaren ibilaldiak goitik beitiz zeharkatu zuen Euskal Herria. Askatasunaren bidean mugarritzat jo izan da. Egiazki arrazoia eman zien Nafarroan euskalduntasuna edozein agerpen edo euskaltasunaren edozein agerpen inbasio baten gisara ikusten zutenei. Bereziki eragin nabarmena izan zuen PSOEko baseak jarrera anti-euskaldunetara lerratzeko tenorean. Baina eskola horrek deus guti balio izan dio Ezker Abertzaleari. Mobilizazio estrategia izan da betidanik haren jardunaren ardatzetariko bat, urte hauetan guztietan. Une batean dena dela instituzionalisten lekua hartzeko puntuan egon zen Ezker Abertzalea. Are gehiago, batasun proiektua lideratzeko prest zegoela ematen zuen une batean. 1979ko foru eta udal hauteskundetako emaitzek gure historiari norabide desberdin bat emateko aukera zegoela erakutsi zuen instant batez. Baina hutsean gelditu zen dena. Batetik, navarrismoak jakin izan zuen arriskuari itzuri egiten, alderdi sozialista bere aldera ekarrita. Bertzetik, Ezker Abertzaleak bere alamantzion bukaera esperimentu instituzionalistari erakundei boikota egiteko doktrinari men eginda. 12 urte geroago, itzuli zen Euskal Abertzalea instituzioetara, parlamentura, baina orduan ere estrategia antiposibilistan. Dena, ala deusez. Ezker Abertzalearen ibilbide parlamentarioan, beti geldituko zaigu gogoan, euskarazko irakaskuntza eremu ez euskaldunera zabaltzeko aukera zapuztu zuenekoa, euskararen legearen aldaketari uko eginda. Egun hauetan oroitu gara berriz. Eta gainerakoa etaren lana izan da. Jende multzo batek sinetsi zuen abanguardia armatuak ekarriko zuela botoek eta mobilizazioek ekarri ez zutena. Batzuek hala sinesten dute oraindik. Taldeak 1977ko azaroan egin zuen bere lehen heriotza Nafarroan. Orduko amnistiak azken preso politikoa aterea zuen kartzelatik. Frankismoaren hondakinak zain luzeak zituen oraindik botere ekonomiko, politiko eta polizialetan. Hala ere, bide biarreiak irekitzen ari ziren. Etak, itxu eta gor, tiroka segitu zuen. Bazka ederra, Diario Navarra endako, eta haren zuzendari Jose Javier Urangaren dako. Nafarroa Euskal Herria da berez, idazten zuen orduan Urangak. Baina ez du inola ere Euskadi, hortan beti oso jeltzalea izan da Uranga, ez du berez Euskadi izan behar. Hala idazten zuen. 1980ko abuztuan, pistolari batek Uranga larriki zauritu zuen bere egunkariko ate ondoan. 2 egun geroago, milaka lagunek Iruñeko karrika nagusiak inguratu zituzten. Alderdi abertzaleek ez zuten bat egin agerraldi horrekin. Navarra alerta, Euskadi ez laeta. Horra zen izan zen, gehien entzun zen oihua. Gaur egun, Uranga navarrismoaren martiri bizia da. Adierazpen askatasunaren aldeko sariak bildu ditu, estatuan, naiz atzerrian. Diario Navarrako zuzendaritza utzi du, baina idazten segitzen du, edo behintzat berriki arte idazten segitzen duen.
segitzen zuen. Urangak, jakina, ez du gehiago uste Nafarroa Euskal Herria denik. Are gehiago, Euskal Herririk badenik ere ez du uste gaur egun. Haren irakurle gehienak bezala. Estrategia armatua izan da anti-euskalduntasunaren predikatzaileen lagunik fidelena. Nafarroatik kanpora ere bai, baina Nafarroan batez ere. Nafarroan, etak zimendu sendoa eman dio gure bazterketan oinarritutako proiektu instituzionalari. Oroitu joan den urteko ekainaz. Hemengo gobernua osatzeko lehen elkarrizketak astekotan zeuden, eta ja PSOE-eri zalantzak nabari zitzaizkion Nafarroa bairekin tratua egiteko eginen eta zuen alaetzuen eginen. Etaren suetenaren austurak makurrarazi zuen balantza kontrakoen aldera. Miguel Santzek hitzez hitz aitortu zuen elkarrizketa batean. Etagatik ez balitz, ez nintzatekeen berriz ere lehendakari izanen. Berak adierazi zuen. Etarekiko atxikimenduak hutsaren pare utzi du halako momentu batzuetan ezker abertzaleak egin nahi izan duen politika normalizatua. Eta oro bat indargabetu du milaka gizon emakumeren lana. Euskalgintzan, ekologian, feminismoan, sindikalgintzan. Talde armatuaren jardunari etekin politikoa ateratzeko noizbehinkako tentazioak susmagarri egin ditu gainera alderdi nazionalistak. Bortizkeriaren pairatzaile nagusiekiko oztasunak baldintzapetu die abertzaleei herri honetako herritara unitz eta unitzekiko harremana. Eta gauzak berez zailak ezinezko egiten dituen erakundea baizik ez da aspaldi handitik. Desagertzen ez den bitartean, etxai izanen dugu gizartearen puska handi bat, eta gizartearen puska handi hori gabe hegaldi laburra eginen dute gure proiektu politiko eta kulturalek. Joan den urteko neguan, Euskal Nortasuna eta Kultura, 21. mendearen hasieran, izeneko ikerketa plazaratu zuen Eusko Ikaskuntzak. Euskal Herritarren arteko lotuera sentimentuen nolakoari eta zenbaterainokoari neurria hartzeko saioa dugu, soziologiaren, kulturaren eta gizarte zibilaren ikuspegitik. Haren epaia zorrotza da. Ikerketa horren ariora, Euskal Herritarren, hau da, Gipuzkoar, Bizkaitar eta Arabarrak ere sartuta eta iparraldekoak ere sartuta, Euskal Herritarren 30%ek baizik ez dute uste Euskal Herria, erkidego autonomoa, gehi Nafarroa, gehi iparraldearen batura denik. Horra zertan den lurraldetasuna. Datu horiekin erradazue posible ote den abertzaletasunaren ametsetako Euskal Herri politikoa. Bada gehiago delako azterlanean, bat, Nafarroan bere burua Euskal Herritartzat eta Euskal Herritar eta Nafartzat hartzen dutenak 25% dira. Baina hori bagenekien. Eta bertze bat, Nafarren 40% inguruk beren burua Nafartzat hartzen dute espainoltzat baino areago. Eta hirugarren bat, Nafarren erdiek halako isuri bat aitortzen dute Euskadiko autonomia erkidegoarenganako. Eta hartara egun baino harreman instituzional gehiagoren premia ikusten dute bi komunitateen artean. Beraz, begira dezagun errealitateari ikuspegi baikor batetik. 30 urte hauetako desastre politikoak ez du dena hankaz goratu. Lan egiteko bide batzuk gelditzen zaizkigu. Lana kulturaren eta gizartearen arloan, baita politikoarenean ere bai. Nafarroan gure burua Euskal Herritartza dugunon baztertze instituzionalari noizbait bukaera emanen bazaio, neurri handi batean abertzaletasunaren magalpetik abiatutako proiektu indartsu bati esker izanen da.
dela Nafarroa bai, dela bertze bat, Nafarroa baik porrote egiten badu. Baina gure baztertze instituzionalaren bukaera, bistan dena, bakarrik gertatuko da gisa horretako proiektuaren bultzatzaileak gauza direnean beren burua euskal herritartzat ez duten bertze batzuekin bizikidetzerako gutxieneko batzuk adosteko. Aingeru Epaltza aditu dugu, mai inguruan, Sabino Arana Fundazioak antolaturiko mai inguruan esanak aditu dizkiogu, aurreko ataletan Santi Leoneri eta Xabier Zabaltzari aditu genizkion moduan. Ta ondela amaitutzat emanen dugu, Nafarroari hiru pentsalarik emaniko mai ingurua. Hausnarketa iraunkorrean behar dugu aritu gai honetaz, Nafarroaz, Euskal Herriaz, kulturaz, egitura politikoaz, ausardi harturik, kritikarako ahalmena erabiliz, mitoak hautsiz, zurruntasunak malgutuz, buruari azka eginez. Hala jarraitu beharra dugu eta geuke hementxetik, kultur arlo honetatik ere hala egiten jarraitzeko asmoa dugu. Kultur arloa hemen Euskal Herri irratian Eusko ikaskuntzarekin batera.